Kaixo berriro, bigarren pausu honetan WordPressa nola prestatu ikasiko dugu eta bere tresna guztiak ikusiko ditugu. WordPressarekin hasteko, lehenik eta behin login egiteko menura joango gara. Hortarako, gure webgune helbideari /vp-admin gehituko diogu. Hori egin eta gero, aurreko bideoan ezarri dugun erabiltzailea eta pasahitza jarri beharko ditugu. Behin jarri ditugunean, WordPresseko konfigurazio pantaila agertuko zaigu. Ezkeraldean, menu garrantzitsuena izango dugu, hau da, orrialdeak, bidalketak, menuak eta bar hemendik aldatuko ditugu.